Egunon laguntxoak, zer moduz doa goiza? Torri nahi superberandu gaur, badakizu zergatik? Oporretan gaudelako, eta esnatu naiz beranduago, eta gero kirol pizka bat egin dut, horregatik daukat ilea guztita. Eta guapa jarri nahi, zuei, ipuina kontatzeko. Bueno laguntxoak, gaur, beitu, ez duzue sinistuko. 30 egunetzean! 3-0. Wow! Badakizu ezen bat den hori? Hilabete oso bat. 6 esku osorik. Hori guztia badakigu zen batzen? Egun pila bat dira. Super ondo egiten ari zarete. Gaur bai merezi duzuela saria, Esan amatxo eta itatxori. Egun asko daramatza zuela ia etxean. Bueno, laguntzoak, gogoratzen duzue aurreko gunean koloretako munstroa eskolara zijoala? Bueno, badakizue nori gustatzen zaion asko eskola, bai? Begira. Burgiri! Hala! Burgi orain ez dago eskolan, Burgi bai bere etxean sartuta dago, bereko basuloan, bai? Prestatuko gara eta ikusiko dugu zer egiten duen Burgik eskolan? Venga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, Bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude. Venga, bagoaz. Burgi eskolara doa. Hola! Burgi pospozik dago gaur. Bere eskolako lehenengo eguna da. Oraindik ez ditu bere laguntxoak ezagutzen. Eta tipitapa, poliki eskolarako bide hartu du. Beitu, bere motxila ere prestatu du. Eskolara heldu direnean, andereñoa agurtzera atera da. Egunon lagunak, ni zuen andereñoa izango naiz. Mu andereñoa. Kaixo mu, agurtu dute laguntxoak. Orain, bakoitzak bere tokian utziko ditu bere motxilak. Baina laguntxo batzuk oso txikitxoak dira, eta horregatik Burgik lagundu egin die bere motxilak uzten. Begira, bakoitzak bere tokitxoa dauka. Irudi ezberdinekin, guk izenak izaten ditugu, ezta? Orduan andereñok galdetu die, laguntxoak, zer da gehien gustatzen zaizuena? Eta danak korrika batean beraien eskutsoa jaso dute. Niri plisti-plasta egitea, niri marraztea asko gustatzen zait, niri pentsatzea, eta niri abestea, eta niri eskalatzea gustatzen zait. Orduan Burgik esan du, niri asko gustatzen zait bezarkadak ematea. Oso ideia ona, esan dio andereñok. Eta orduan Burgi bezarkadak ematen hasi dira, baitu. Laguntxo guztiak hasi dira bezarkada gozoak ematen. Begira Burgik. Bere beso erraldoiak ireki ditu eta bezarkada handia eman die lagunei. Eta gero hartu ditu kosin guztiak eta bezarkada erraldoi bat ere eman die. Burgi oso maitekorra da. Orduan andereñok esan die, bale laguntxoak, eseriko gara eta marrazki bat egingo dugu. Eta andereñoak tenperak atera ditu eta margotzen hasi dira. Begira Burgi zertan dabil. Ipurdia margotu dio laguntxoari eta bere ipurdiarekin hasi da margotzen. Begira andereño, ipurmasaiarekin ari gara margozten. Danak zikin daude. Eta andereñok esan die, gai eta jan aurretik geure burua garbitu behar dugu, bale? Orduan urarekin hasi dira margoa kentzen, baina begira, hasi dira golasten. Garbi daude, eta ja guztiz lehortuta.
Eta orduan Andereñok esan die, orain, ziko gelara goaz, eta bloke pillo bat atera ditu. Burgi handia da, eta dorre erraldoi bat eraiki du, bere laguntxo berriekin. Baino, hain handia zen, katapun! Dorrea erori egin dala. Lagun guztiak barrezkazi dira, primeran pasatzen ari dira. Ezartzeko minik Burgik bere laguntxo guztiak hartu ditu besoetan. Oso ondo, Burgi, esan dio Andereñok. Orain, etzera joateko ordua da. Eguna amaitu da, eta berriz ere bihar elkarrekin egongo gara. Hartu zuen gauzatxoak, laguntxoak, motxilak, eta gauza guztiak hartu dituzte, eta berriz ere tipitapa, etxerako bidea hartu dute. Oso divertigarria da eskola, esan du pozik Burgik. Hola, begira zenbat gauza dauden eskolan, aber guk ere dauzkagun, beitu. Areatza badaukagu? Bai, aurrekurtean egin genuen, ez da, Amatxo eta Aitatxoren laguntzarekin. Zer gehiago egiten dugu eskolan, aber? Pentsatzeko txokoa ere badaukagu, ez da? Haserretzen garenean erabiltzeko. Eta lehen eguneko bezarkadak ere ematen ditugu, ez da? Oporrak eta gero. Margotu egiten dugu bebai. Mozorrotu egiten gara. Ipuinak ikusten ditugu. Eta txiki-txikiak garenean, ziesta bebai botatzen dugu, ez da? Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizu ipuina? Gogoak dauzkazu eskolara bueltatzeko? Ez pentsatu asko bai, orain etxean gaude gozo. Eta hori bebai oso ondo dago, ez da? Egiten dugu jolaspillo bat, Amatxo eta Aitatxorekin egoten gara jolasten, Anaia Rebekin, eta gauza berriak ere ikasten ari gara, ez da? Ni adibidez nabil gitarra jotzen, baina oso txarra naiz. Kusiko dugu aber bueltatzen garenean. Bueno, laguntzoak, egun zoragarria pasa, eta bihar, beste ipuintxo bat kontatuko dugu, bale? Agur, agur!